Da, Mataderoa deri joko eta samoi jokoan nana hon ziren? Habe, samodikoa hon zan udaratzea, udaratzean, behar, udaratzean, udaratzean zan goien, goien, lehenago plantan, eta planta bekoa, izizan, balde batetik hon zan, Karnizegi eta Mataderoa, balde batetik, eta erobestetik hon zan, taberna sarra zaten zena, tabernia ba, komedor batiaz, eta gero gote zan, ba, kinkaia txubet, Kinkaia txuet eta kinkaia da genero duztirik saldute dere ba, ba, burrokozak eta ba, firue eta ba, duztirik horreken ba, kaltzetinek eta ba, duztirik saltza zuen. Epoko bat ozan, bat ero gerri duztetan izintu zen. Gerri duztetan bai. Eta zeinkik hori? Ba, ka honek mataderoak ez zeun reuniten kondizinoak. Egon ziren mataderoak, haitu, zamodiko mataderoak gure egizu ben. Ba, ideriko mataderoak ez egunuk iure, zer lan ulertan da matadero bat urbarik, ez egunuk iten. Erbatek egin du nure, iturri beto zan aurrean, eta gero egin zegoen udalatzeak horrek alderrien grifua goa egin zegoen, eta han betetak egin duen baldeak, eta baldeakaz betetan duzen arkak eta duztik gozan, eta desaguek ba, egin tegoen ziren, bai, urik ez. Zin embargo, Zamudio bai, Zamudio egin duen ba, gure. Ure eroan enbiarrezten. Eroan enbiziten duen, gure eroan enbiziten duen, ba, gano du garbitako eta kailu egoziteko, eta ba, arkak eta intu onzien urentzako. Bai, sin embargo, urik izan duen.